kudeaketa bertatik bertara egin beharra dago ekosistema zaintzeko eta arroa babesteko. Eta hori ez dinogu gu bakarrik. Uraren esparru zuzentaraua holan erantzun dago. PNV integrazio honekin egiten ari dena eskumen ordezpen bat da. Guk kudeatu aldoguna beste batzun esku itxita. Utzikeria dela deritzu. 2008 eta 2016 urteen artean, 316 milioi eurotako azpiegitura berriak eraiki ere zen, Bizkaiko Foru Aldundiak 100% finantziatuta. Horiek denak multinazional handien esku itxi dabez. Eta Europan zer, askotan fijatzen gara Europan zer, tendentzia bestelakoa. Publikotzearen aldekoa, batez ere privatizazio esperientzia izan duten herrialdeetan. Mugimendu hauek guztiak 2008an Malmon ospatu zen Europako Foro Sozialean sorturiko ur publikoaren Europako sarea gorpuztu eta osatzen dute. Sare honek ahalbideratu du Istanbulen 2009an ospatu zen Foru Mundial Alternatiboan modu koordinatuagoan parte hartu ahal izana eta uraren kudeaketa pribatuaren politikei aurre egitea. Beste herrialde batzuetako bideak jarraituaz, guk ere publikotik publikora kudeatzeko aldeko apustua egiten jarraitzen dugu.